nik esango nuke badaukaula umore bat, ez? Kulturalki eta bidiak erakutsi digula ba umorea bizimodu bat dala eta mundua ikusteko modu bat eta hortik nik uste dut zaliak eta jendiak ba, oso guztua edaten dula. Esan izan dira, txisteak ezin dela euskaraz kontatu. Erderaz grazia duen txisteak euskaraz ezin dela kontatu. Gara, itzulpen bat iten aste bali mazera, gara nola itzizun itzulpen hori. Baina euskaraz txisteak igual igual kontalizke. Eta entzun nahiko nituzke txisteak ere ba, gazteleraz, ez da.